bien sûr en prenant des dispositions les plus importantes possibles en termes de sécurité, notamment pour faire en sorte que la population puisse faire ses fêtes dans les meilleures conditions possibles. San Fermin herrikoiak kanporatzen eta ikusezin bihurtzen saiatu dira. Herri San Ferminak aldezarretik kanporatuz, etorkinen kolektiboak Antoñutitik, peinei kalean ekiteldiak antolatzeko oztopoa jarri, baina ez dute lortu. San Ferminen izaera herrikoia delako berez, San Ferminak herriak herriarentzat egiten ditugulako. Herri mugimenduko talde ezberdinek, peinek, kaleko musikariek, artistek. Gure jaiak bazterrean ospatzeari uko egin eta egoerara egokituz, beste eragile batzuekin elkarlanean arituta, programazio ibiltari bat antolatu dugu. Eta egun hauetan, herri San Ferminak aldezarreko kaleetan ospatzen ari gara, haien oztopoen gainetik. Hori bai, ezin dugu ahaztu San Fermin hauek egoera prekarioan ospatzera behartuta ikusten dugula gure burua. Eta dinamika hau ezin dugula normalizatu. Hemen gaude, ez goaz bazterrera. Eskabidean taldeak aurtengo herri San Ferminentzat egindako abestiak dioen bezala, auzolan azereindako hazi guztiak nekez birrinduko dituzte haien harriez. Eta uztaren hila iritsita, harri guztien artetik ari gara loratzen. Gora herri San Ferminak! Hementxe gaude Amaika Telebista San Ferminetan, zehazki Iruñako foru enparantzan, eta gaur badaukagu gaur goizean herri kirolen txapelketa, goazen ikustera! Egonen gara hemen Iruñeko foruen plazan, herri kiroletako zita garrantzitsua izaten da urtero, ez? Urtero eta aurten bi urteren bueltan berriz ere bueltatu gara plaza honetara eta garrantzitsua izaten da, ez? Herri kirolak herrietatik hirira ere ekartzea, San Ferminetan leku bat izatea eguerdian eta beraz ordubeteko saio batzuen bidez herri kirol ezberdinak eginen ditugu hemen, izan erakustaldiak edo izan Nafarroko txapelketa ofizialak, ez? Bizi behar izatea Opa bakardo zerbitzatu dut Opa hau da zeur oroitzapena Gure artekoaren antzera Trago Gaurko txapelketatik hasi espero duna ondorengo bazkaria Txapelketa ja, aber zer moduz joten den eta ja entrenatzen egon duganez, ja honekin bukaera emango dio, eta honen ondoren ja badaukiu plana, osake egun politxe espero du gaurko. Guretzako maila nahiko altua da. Osea, geratuko gara lehenengoak, baina atzetik hasita igual. Gure intentzioa da parte hartzea, eta emakumezko bikote gehien ateratzea, hori zen intentzioa, eta ez daigu importa. Irabaziko bagenu, primeran, baina badakigu. Baina ez da kasua, gero daukagu bazkaria, así que ospatuko dugu ospatu beharrekoa. Jendea pozik etortzen da, ez? Gainera hemen elkartzen gara bai herri kiroltzaleak, izan Iruñekoak edo Nafarroko beste herri batzuetakoak, eta beraz elkargune polita izaten da, ez? Urtero ibiltzen gara herri kirol ezberdinetan ere herriz herri, eta beraz, bengoagatik behintzat ez, urtean behin edo egun hauetan guztietan hirira ekartzea, garrantzitsua dela uste dut, ez? Bai esan bezala hiriko jendearentzat, ez duelako aukerarik beste urtean zehar, beste egunen batean ikusteko, baina bai herrietako jendearentzat plaza garrantzitsua delako eta gainera Nafarroko txapelketa ofizialak izanik gogoz etortzen delako jendea. Orain
gustatzen zaitula. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea. Aski alda maite dut ozen esatea, Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek sua pizten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Gasteizko alkateak Hiriko Urrezko domina Arabako Gurutze Gorriari ematea proposatu du. Erakundeak 150 urte beteko ditu aurten. Alkatearen ustez, erakunde humanitarioak aitorpen hori merezi du behar gehien dituzten kolektiboei eskainitako dedikazioa eta orain arteko ibilbidea direla eta. Hirugarren Gerra Karlistan sortu zen Gurutze Gorria Araban eta une hartan haren zeregin nagusia izan zen zaurituei arreta ematea. Une bakoitzaren arabera erakundeak bere lana biztanleen beharren eta sasoiaren arabera egokitu du. Behar horiek batez ere gizarte politikekin eta premia gehien dituztenekin lotutakoak izan dira, adinekoak, istripuak, inmigrazioa, errefuxiatuak, presoak, desgaitasuna, hondamendiak, droga mendekotasuna edota nazioarteko lankidetza besteak beste. Iaz bakarrik Arabako Gurutze Gorriak 13.081 laguni eskaini zien laguntza, 2020 voluntariok egindako lanari eta bazkide diren 1.520 enpresek eta lagun erakundeek eta elkarteek emandako laguntzari esker. Dena den 2020an pandemia piztu zenean urte bakarrean 23.713 lagun izan ziren laguntza jaso zutenak. Gasteizko Urrezko domina udalbatzak osoko bilkuran ematea adostuko balu, abuztuaren 5ean banatuko litzateke, Andre Mari Zuriaren jaietako egun handian. 2015ko maiatzaren 8ean banatu zen sari hori azken aldiz. Jose Maria Sedano lain hori eman zitzaion hil ondoren. Maiatzen 25 aldea, ekaina horren artia, eguraldian gora bera, etortzen gara eta nik antzutu arte ardi, hemen moitu gabe, usten da azken arte, hemen txe, eroten naiz, txagolan.
Kuadroka kulturelkartia, berez artisten plataforma da. Sortu zen lan ezberdinak ikusten genuna igual kabidea etzaketanak kulturgintza honetan aurrera eramateko. Eta talde hori osatzen dugu jende askok, proiektu bakoitzean jende ezberdina egoten gea. Eta esan daiteke gaudela hor, aktoriak, artista plastikoak, musikariak, argiteknikariak, pixka disiplina ezberdinetako jendea. Eta justu proiektu hontan gaude Iraia, Ainoa eta Maite aktoriak, Josu eta Oier produkzioan, Oier ere idazketan ari da lanean. Antzezlana honen izena Bidaide da, eta nahi dugu pixka bidaiatu herriz herri, bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Kulturgile anonimoak orokorrian, artista anonimoak, anonimotasuna gaia ekarriko dugu argitara. Atarrabia eta Uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Alor desberdinetan, eta elkarrizketa horietatik eta ezautu denetik abiatuta, hortan inspiratuta, gero sartzen geha aritoa lanea, eta proposatzen ditugu leku desberdinetatik lanian hasteko abia puntuak. Bai irudi eszenikotatik, bai arte plastikotatik, bai mugimendutik, musikatik, eta lehenengo lana hasteko abia puntua hori izaten da. Zuzendaritzaren papera badagola, binen gero sorkuntza kolektiboa dela, ez? Azkenean metro kuadrokaren izaera beti izan da hori, eta nik neuk ez dakit beste antzeslanetan nola lan egiten den, beste arlotan, binen musikan ere oso gutxi ezagutzen ditut nik kolektiboan lan sortzen dutena. Eta musikalki ere eszenan egotea eta musika bera integratzea obran bertan, sorkuntza prozesu osoan, eta ez izatea azkeneko ginda edo, ez? Obra amaituta eta tak. Sagardo danak probatzia. Sagardo eguneko kartelak egitea. Diana jotzia goizeko 7etan eta herri osua esnatzia. Dultzainek eba izan eta erraldoiekin jutia. Erraldoia multzia barrutik. Erraldoiaren atzetik jutia. Liburu denda txiki bat irekitzia. Liburu denda txiki hortan erostia. Basurnetarako bafliak kargatzia. Basurnetarako musika prestatzia. Txosnetan goizeko ordubitatik goizeko 9 arteko turno bat egitea. Txosnetako diru zaintza hartzea. Eta batez ere, txosnetarako kainerua aldatzia! Opa.
Eti. Arratsaldeon, bai. Tú, Ray, no sé qué me pasa, tío. Estoy inquieto. Hostia, Charrito, no puedes parar. Orida, Chuti, estoy intranquilo. Somos los hombres tranquilos, en sociedad. Ganamos, gozamos. Bueno, Raimundo Kanastero taldea lehenbezi esan beharra dago lagun talde bat gehala. Batez ere, eta, bueno, orain dela urte bat eskas sortu zen proiektu txiki eta lagun artekoa, ez? Oso polit bat. Ni pasaren udan ateatzen nintzen beti gitarrakin, asteburutan, eguraldi ona izan ez geho, ateatzen nintzen gitarrakin kalera. Eta Mikel Zalduondo, Lizarrako mutil batek, lagun batek, proposatu zian ea joan nuen gaztetxeko urteurrenen, Sugarra gaztetxeko Lizarrako urteurrenen. Ekainan egiten dela. Hoi da, ekainako 25. Taldea sortu baino lehen, proposatu zian, eta esan nion, itxoin, igual ni baino, ni bakarrik joko dut pertsona gehiagokin, eta lagun batzukin. Eta Inigo Camposi eta beste 3-4 laguni proposatu nien, eta hola, aste bat ensaiau atope. Los Llanosetan, Lizarrako Los Llanosetan eta saiatzen zenuten, bai, egia. Hasieran bertsioak zian danak, eta jendiai gustatu zitzaion, eta hauek hasi zien proiektua aurrera eramaten, eta ongi ez, esan dezakegu. De puta madre, bai. Hoi da, bai. Iraia parte nola, justo finka hontan, etorri ginen finka honetara, pixkat, asteburu intentsibo, ez dakit nola esan, baina bat egiteko, ez? Danok etorri ginen hemen tienda kampainaekin taula, nahiko, gitano, guapo. Eta hemen txeban genuen lehenengo laukantak, eta kriston asteburua pasa genuen, eta oso finka berezia eta oso gustora sentitzen gara. Taldearen osaerari erreparatuz, pixkat bi etapatan pixka sailkatuko nuke. Lehenengo etapa izan zen aurrenekua, hasi ginela... Gaztetxeko urteurrenean jo ginenak. Gero ja pixkat aurreago etorri zen Vitorino, esan da estrella, indudablemente. Eta gero ja aurreago Julen, Arbizuk, zautzen du jende desente Iruñako Sarasatekat musikari onak. Azkenian guk nahi duguna da Raimundo alik eta urrunen eraman, ez? Orduan, hori, Julenen laguntzarekin lortu ditugu metalak sartu, eta trompeta, eta tromboia, eta piano bat, eta ematen dio gorputz pila, ematen dio bandari. Hauek hasi zian eta kriston aldaketa nabaritu genion. Orain daukan soinua, Bai, dauka gorputza handia bat, eta hasi geha pixkat estilo diferentea jotzen, eta nabaritzen da aldaketa. Eta jende horrek dakarrena ere da, hori egin aldituzula gauza pila. Kalitatea. Hori da, azkenean gu kalekoak gara, baina ez dugu musika ikasi. Baina esentzia, Esentzia bai, hori hemen daukagu beti. Bai, baina hori, Julenek esaten die, hau, pin, eta... Hori da. Eta listo. Hori da. Gure musika estiloa, hasieran hasi ginen rumbakin gehien bat, rumba jotzen, baina hain jotze dugu pixka rock and rolla, pixka kumbia jode gure, azkeneko abestia hori menudo kolokon ere da salsera pixka kumbia bat, bai, hori da, bai. Eta pixka estilo guztiak, baina gure estiloa, gure estiloa zera garrapatero, ez da egit, dana, atatzen dana, ez? Hori da. Hace un frío del copón, chaquetica y pantalón para abrigar
pena, no sirvió de nada. Diskari buruzko gai hontan, gauza da betiko moduen dirua. Nire intentzioa aurretik zen, nik esan nien, nahiago dut ekipatori gutxi izan eta gutxi erosi, eta diska fisiko bat ateratzen, nahi egiten zian ilusio pila, hori, diska bat izatea, eta nire diska, sabes? Baina, bai, pentsatu enun, gaur egungo internet eta mundu elektroniko hontan oso erraxa zala jendea iristeko, grabatu, ustea dirua nahiko ongi grabatzen, eta gero, atera hori egin duen moduan, YouTubera batzuk bideoklipakin, eta beste batzuk, bakarra ez, Benjamin ez, Kamineros, eta Spotifyen eta hori, eta nahiko merke edo ekonomikoa den modu bat aurkitu dugu, eta orduan, hemendik aurrean nire asmoa egia esan, eta nahiko burugogorra naiz egia esan. Eta nire asmoa da egunen baten ateatzea diska fisiko bat. Buscando el aire, fuera la pecera, pintando camino a mi manera. Orain udaz disfrutatu, baina tope, nik esango nuke. Zuzeneko az disfrutatu da gure intentzia gaur egun, abestiak kantak sortzen segitu, a tope, hortako beti da garaia eta betia berandu, esaten den modun, pixkat. Hortaz disfrutatzea egunerokoaz, etorriko dien kontzertuaz, hasi berga kriston gogaitut lehenengo kontzertua emateko bandakin, Berriozarren, Akeinak Emesortzi, publi. Eta hori, disfrutatzea eta aurrera jutea. Uda polita nik uste izanen dela. Dauden kontzertu begira gero... Zurekin betia polita. Aterako dian kontzertuak joango gara esaten ta, baina... Uda polita izanen da, baietz. Bai, itxo! Eskerrik asko, Txuti. Zuri, haupai, Txuti. Sentitu herriak behar gaitu, gastatu, askatu eta esan atera gaitezen igan. Orain zer, ausartuko gara uda hontan, neguzki batekin esan nizun. Etzinela da mutuko. Besarkada tantaka